Arratsaldeon, ohartzerako joan zaigu beste hilabete bat. Martxoaren azken eguna da gaurkoa eta nik ez dakit hilabete hau luzea edo motza iruditu zaidan. Luzea, niri oso luzea. Zenbat ospakizun izan ditugun. Uraren mundu eguna, loaren mundu eguna, antzerkiaren nazioarteko eguna, San Patrick's Day, aitaren eguna, udaberriko ekinokzioa, ordu aldaketaren eguna. Ai, ama, eta gainera, martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Are gehiago, nazio batuen erakundeak dio, martxoa emakumeen historiaren hilabetea dela. Me encuentren, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños. Soilik 3 aste pasa dira emakumearen eguna ospatu genuenetik eta berdintasuna eta askatasuna ozen aldarrikatu genituenetik eta hala ere gutxi dugu ospatzeko hilabete honetan. Emakume bat egoera kritikoan dago Bilbon, bere bikotekide ohiak eraso egin ostean. 63 urteko gizonak, 58 urteko bikote ohia zauritu eta bere soinekoari su eman zion. Bizilagun batek entzun eta eskuoial batekin sua itzaltzea lortu zuen, baina emakumea gurutzetako erietxeko erredura larrien unitatean dago, bere bizitza arriskuan baitago. Crecieron alas, cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, las desaparecen, no olviden sus nombres, por favor. Bai, beltza izan da martxoa. Eren egun gazte bat atxilotu zuten Donostian sexu erasoa egotzita. Eta larun batean foruzaingoak gizon bat atxilotu zuen Barainenen sexu eraso delitu egotzita. Emakume batek Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko larrialdi zerbitzura jo zuen bere borondatearen aurka sexu harremanak izatera behartu zuela salatzeko. Eta duela astebete, 30 urteko gizon bat atxilotu zuten Bilbon. Errioxan emakume bati sexu erasoa egitea egotzita. Zerrenda hau ez da amaitzen. ¿Cuándo de aguantar y por qué? ¿Cuándo de aguantar la mujer para que se le respete de una vez? ¿Cuándo de aguantar y por qué? ¿Cuándo de aguantar la mujer para que se le respete de una vez, de una vez, de una vez? Que no soy mala persona por querer mi hueco, no colaboro. Ez da maitzen zerrenda ez. Martxoaren 19an 26 urteko gizon batek bere bikotekide ohia erasatu zuen Tuteran. Eta martxoaren 16an Aretxabaletako udalak adierazpen instituzionala egin zuen bertako udaltzain bat kaleratu zuela kontatzeko. Izan ere, udaltzain horrek beste 2 agenteren irudiak grabatu zituen izkutuan, aldageletan arropa aldatzen ari zirela. Lanean ere ezin lasai egon. Gero esango digute ez dela inbesterako eta histerika hutsa garela. Egun horretan bertan, suhiltzaile etxeetako kultura matxista salatzeko elkarretaratzea egin zuten Kanbon Ipar Euskal Herriko hainbat eragile feministek. Aureli Albert suhiltzaile voluntarioak jasandako jazarpena salatu zuten. Albertek martxoaren 15an gosek greba abiatu zuen, baina zorionez, suhiltzailegoaren buruzagitzarekin hitzordua lortu ondotik greba eten du. Bere protestaren bidez bere kasua berriz ere aztertu izanaz pozten dela esan du Albertek. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, etzarela beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko dituta zaletan. Tamalez, martxoko zauriak ez dira hor amaitzen hilaren 10ean Bilboko ikastetxe bateko ikasle den adin txikiko neska baten gurasoek salaketa jarri zuten. Gizonezko irakasle batek sexu erasoak egin zizkiolakoan aurrari. Edozein adin, edozein egoera, urrengo egunean ertzaintzak 30 urteko gizonezko bat atxilotu zuen Azpeitian, bikotekideari sexu erasoa egitea leporatuta. Eta hilaren hasieran, 13 biktima askatu zituzten Bizkaian, sexu esplotaziorako sare bat deseginda. 8 pertsona atxilotu zituzten. Un hombre consciente que dicta mi sentencia. Solo Dios puede juzgarme.
solo a él debo obediencia. Eta hauek inguruko adibide batzuk besterik ez dira, eraso gehiago egon baitira. Puf, edukieiko dugu noizbait martxoaren 31 pozgarririk. Egun hau madarikatuta dagoela dirudi ezin ahaztu. 1937ko martxoaren 31 alegia gaurko egunez, Italiako armadako hegazkinek Durango bombardatu zutela. Martiko bila, 31, egunaren zapalera, Durangotaro itxartu gina, kanpaien den zapalbera, mamutzar batzuk agertu ziren, elurrion zearegan. Eta gaurko egunez, 1986an, Mexikoko abiazio konpainiako Boeing 727 hegazkin batek su hartu zuen Puerto Vallartako bidean aireratu eta 15 minutura. 176 bidaiariren heriotza eragin zuen. Eta gaurko egunez hasi ziren RMS Titanic, de Titanic itxasontzia eraikitzen Harlan and Wolff astilleroetan, Belfasten. Eta denok dakigu nola amaitu zuen barkuark bere bidea. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. Tira, egia da. Gaurko eguna ez da oso eguna laia. Baina gu kafe eta pastekin goxetzen saiatuko gara. Kamel Zuaui ipuin kontalaria dator. Bakizue 9 urterekin hasi zela antzerkiaren munduan? Tira, adin horrekin piano ikasten hasita zegoen Maialen Tellabide, eta berak traba fisikoak izan dituzten musikarien historia kontatuko dizkigu, Beethovenetik haratago mundu bat dago. Eta proposamen bat egingo dizuet Inigo eta Mai. Bai? Bai, Berkeley maratoiak. Korrek hasi behar dugu? Bai, Martin Luther Kingen heriotzak zer ikusi du gaur egungo lasterketa gogorrenarekin, gaur jakingo dugu. Aizue, gu pres gabiltza, eta zuek, martxoak 31 ditu bai, azkena, eta asteak ere bai, ostirala, bai, azkena. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok behingo zaulkian behar bezala eserita behingo zirugarren motoan pres dagoeneko astelian abiatuko den itzuliaren, Euskal Herriko itzuliaren lehenengo etapeko mendateak aztertzen Mai Gorostiaga, Pozo Rossetti, Arratsaldeon! Arratsaldeon ekipo, hilabete pasada hemendik pasagabe nire motorrarekin, baino dena pres daukat irratian jolasteko! Arratsaldeon! Eta koko non dago? Kaixo, koko naiz eta gaur martxo eta pirien arteko diferentzia azalduko izuet. Faltan botatzen genuen Mai Gorostiaga Rossetti Pozoren konexioek egitea. Baietze Goiuri Zeizarandia? Bai. Arratsaldeon! Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 562 garrena du, martxoak esan da bezala 31 garrena, arratsaldeak 4 eta 17 minutu, gu hemen 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Naiz irratien, bigarren kafean zarete, arratsaldeon, ongi etorri, iepa, kaixo! Iepa. It's a worm in this world right now, trying to hear things. We're running out of air. There's plenty of scenes. I can call you, but there's no response.
Arratsaleko 4:19 izango dira 6 segundo barru, eta nik radarra despistatu izan ez badut, gaur bertan konturatu naiz, Morganek lan berria kaleratu duela. Gaurko abertako da? Cool Mood Sessions izeneko EPA kaleratu berri dute. 3 kantuekin, Heimdall, Nowhere Else to Go eta Up to the Mountains. Eta isilik eraman dute. Esango nuke... Atzo gauean jarri zuten story bat, esanez, adi egon, bihar gure sareetan zerbait kontatuko dugu. Eta danba bentxe dago Morganen berriena. Danba! Duela, 4 ordu. Eta ni, jak, horrengo naiz goiuri. Adi. Hala ere, izkuton eraman dute. Akaso Ana Obregonek bere ordunaldia baino izkutuagoan? Badu diskoak bere kutsu amerikanoa ere, estatu batuetako musikatik. Paralelismo asko topatzen ditut. Dirua falta zaigu, ez da? Ez da Miami kutsua, ordea. Ez da oso Miami ez. Pixka Nashville da. Bai. Wow. El chuches, nola bien. Rollazo honekin, giro honekin, abiatuko dugu gorko bigarren kafea, ostirala da, eta gu bagoaz asteau agortzen, martxoa agortzen, udaberrian jaola, zapla, jaurtitzeko prest, datorren astean itzulia kontatzeko prest, aste pare batean ere batzen batzuko porra gartzeko prest, dena daukagu prest, baita Morganen berriena. Mai Gorostiaga Pozo, konta iguzu, zein den zure maite duta, aspaldiko partzez. Ilabete osoa ipuinak entzuten, nola ez. Nire maite duta, ez da, maite ditut ipuin batzuen hasierak. Askotan esaten dugu, ze polita bukaera, ze ondo bukatzen da ipuina, ze borobila ipuina, nik maite ditut ipuin batzuen hasiera. Eta azalduko ez, gero etorriko da, egongo da gurekin Kamel Suaui, ipuin kontalaria, frantses argelinoa, eta bere lana, oinarrita dago migrazioetan, batez ere Afrikatik Europara, eta bere aita, bere aitona mona, bere, argelino ez. Arbaso guztiak argelino. Eta bera frantziarra, ez? Orduan, berak dio, bere ipuina hasieran, kuskusu zainan. Kuskusu zaina? Bai, kuskusu zaina da bere ikuskizuna, eta bere, oroin menpio bat usaiminatik datozelako. Eta berak dio, oranen, Argelian, kostaldeko hiri batean, itxasora begira dauden portal guztietan, etxetako atari guztietan, zenbaki bikoitiak dituztela. 2, 4, 6, 8. Eta Frantziako hegoalden Tolon, dago beste hiri bat Tolon, portal guztik itxasora begira daudenak, daukate zenbaki bakoitiak. 3, 5, 7, 9. Zeren berak ez du irudikatzen Mediterraneo itxaso bezala, baizik eta Mediterraneo kalea. Orduan bizilagunak dira eta beste aldera, pasako naiz beste aldera. Edo zure paren bizi naiz. Eta orduan, ez dakit, oso metafora honi esker, modu erres batean sartzen zara, gero etorriko den ikuskizun guztietara, ez? Ze zaila den, simple izaten, edo gauzak errazak egiten, eta maite ditut horrelako ipuin hasierak, eta maite dut Kamel Suaui, gero gurekin egongo dela. Ze ona, horixe Mai Gorostiaga Pozoren maite duta. Ze ona. Hau ere oso Nashville. Zin da zure maite dutago, Juri? Begira, nire maite duta da, bihar, apirilaren lehenengo egunean, Tolosan, iriki behar dutela emakumeen etxea. Eskualdeko emakumeen etxea.
Euskal Herrian baditugu hainbat emakumeen etxe, badago Gasteizen, badago Balmasedan, badago Donostian, leku askotan daude, baina gehiagotan ez daude. Hau da, herri askotan, ez dago emakumearen etxerik. Eta Tolosan bihar irekiko ditu ateak, prozesua bera oso politia izan da, ez zabaidak egon dira noski, horrelakotan beti egoten direlako, baina inguruko emakume askok parte hartu dute, eta esango nuke behintzat, egin den etxea, gertuko emakumen beharren araberako etxe bat dela, eta asko pozten naiz, ateak zabalduko dituelako, eta txoko horrekin gozatzeko aukera izango dugulako, ze izan ere, nik aurreko urteetan, Donostiko emakumearen etxera jodut, birritan edo laguntza eske eta eskaini didate eta behar nuena topatu dut eta Donostin egin behar izan dut Tolosan edo inguruko herrietan ez zegoelako. Eta orduan asko pozten naiz, badugulako behingoz emakumearen etxea, iruditzen zaidala gainera oso politia geratu dela eta leku goxoa izango dela eta gauza asko egin daitezkela hor eta elkartzeko leku bat edukitza, beti dela ona, ez? Saretzea zitzein dugu aste honetan bigarren kafean eta saretzeko modu bat bada edukitzea leku bat, elkartzeko leku bat, txoko bat, zoazen unean zoazela badakizu norbait egongo dela eta gauza asko egin daitezke, beraz horrek asko pozten hau eta horixe izango litzateke nire maite duta. Gainera, sekulako egitaraua antolatu dute biharko, egongo dira bisita egidatuak, egongo dira bertsolariak, egongo da poteotxoa, egongo da batukada, denetarik egongo da. Beraz, nire maite duta, Tolosako emakumearen etxearentzat, Andragorarentzat eta Euskal Herriko beste etxe guztientzat. Zizen polita Andragora. Bai? Nire maite duta, espero dute, entzuten bagaitu gaizki ziruditzea, argazkiaren jabariz ez dugu esango norena den. Baina, bigarren kaferen WhatsAppera, heldu zaigu mezutxo bat. Esan ez, eizue, lehengoan ligatzeko aplikazio horitako batean, topatu nuen, pertsona bat, eta pertsona horren argazkietan arakatzen nebilela, ara non topatu nuen bere perfileko ligatzeko argazkien artean bazegoela bigarren kafean egontzeneko argazki bat. Zergatik daki hori, ikusten delako gure estudioa garbi, eta uste dut bideoren batetik fotograma atera eta bigarren kafearen gure zigilu hori, bide batez konturatzen ari naiz streamingan ez daukagula jarrita. Galdu egin dugu? Behinik kenduko nuen zerbaiterako, ara, eta ez dut orduzti jarri. lapurtu egin digute zigilua. Horantxe jarri dut, bigarren kafean naiz irratia, hortxe zigilua agertzen zen. Eta bi alizigun, mezutxo bat kontatzeko hori horrela izan zela. Eta ez dugu esango norden noski, ez ligatzeko aplikazioetan egotea gauza txarra delako, baina norbere erabakia delako eta nahiko du bakoitzak bere erabakiekin guk hemen inorren esateko. Eta bide batez entzuten ari bada eta nahi badu. Esan ezakegu? Esateko begira, bikote bila nabil edo lagun bila nabil eta bide batez esantzazue eta horrela agian mezuren bat jasoko dut, esango dugu, baina momentuz ez dugu esango, baina sekulako ilusia egin zigun. Hori da, aitzart, entzuten ari bazara, esaguztu, pentsatu dut, adi, zeizen izan zitekeen, inoiz gurean izan ez duguna, eta aitzartik ez dugu inoiz bigarren kafean izan, egon lasai. Entzuten ari bazara, esan eta esango dugu, baina ez dugu esateko beharrik, kontatu nahi genuena da, poza hundi eman digula, batetik, pixkat, flexiblea eta lausua eta majoa iruditzea edalako, ez? Inungo zeri gabe, entrevistate egin duten hemen, eta argazki hori jartzen, noski baiet? Sano. Eta bigarren kafea badagoelako ligatzeko aplikazioetan ere. Eta gure ikusentzunezkoaren maila ziurtatzen duelako. Ez? Izena eta guzti daukate, bikotearen kafea. Ongi etorri bikotearen kafea. Badakizu labankada podcasteko unaik zer esango nuen orain, zer esango zuken orain txezda. Ano flipar, Ez baino, barkatu. Nola esaten da, inorrez da, bere naneko argazkian bezain itxusia. Eta ligatzeko aplikazioan bezain guapo. Ligatzeko aplikazioetan bezain guapo. Pertsona horrek ikusi du guk ateratako irudi horretan, oso dotore dagoela eta kalitate honeko argazkia dela eta hori erabili behar duela. Eta horrek esan nahi du, argazkilari hona garela. I went up to the mountain,
'cause you asked me to. Up over the clouds to where the sky was blue, I could see all around me. Eta gaur inork ez digu hemen bere maite dutik idatzi, beraz, gaurko saioa abiatzeko moduan, gara, aurreratu dizugu, korri eginaraziko genizuela, eta egingo dugu, baina Morganen gaur bertan agertu eta zusten harrapatu gaituen, ni behintzate nintzen jabe, Cool Mood Sessions honen hirugarren kantua entzuten, Up to the Mountain. Kantutzarrak bata bestearen atzetik. Nothing but tired, and I'll be working till the day I expire. Sometimes I lay down, no more can I do. Then I go again, because you asked me to. Some days I look down, afraid I will fall. Ederra da gaur Morganeko paritu digun single hau edo disko, hirukantuko disko hau, baina lauterdiak dira eta guk esan da bezala martxan jarri behar dugu, beraz entzuteko aukera izango duzu zuek ere, plataforma digitaletan dago jada, gaur talde madrildarrak erdi ez, baina bai, euskaldunetik asko duen, Ekain Elortza taleko baterista delako, David González basu jola ibilizen haiekin, oraintxe ez da bera, zuzenekotan ari dena, ez da diskoan nor grabatu duen, baina aztertuko dugu ondo eta tartetxoa hartuko dugu behar bezala hau ere ezagutzeko. Bigarren kafean zareten naiz irratian eta gu Berkeley ingurura goaz segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Asteartean, 55 urte beteko dira Martin Luther King hil zutenetik. 1968ko apirilaren 4 zen, eta King, eskubide zibilen mugimenduko bozeramailea, Memphiseko Lorraine herriko motel batean zegoen, bere jarraitzaileak balkoi batetik agurtzen. Kingek, balkoi horretan esandako azken hitzak hauek izan ziren. Ben, presta zaitez, Precious Lord, take my hand abestia jotzeko, soilik zuk dakizun bezala. I remember when I was growing up, I used to hear the old folks sing this song. Oh, I didn't understand what they were singing about, because I really didn't know what they were going through. But now that I've grown up to become a man, I understand what they meant when they sang this song. Precious Lord, take my hand, lead me on. Esaldi hori bota eta arratsaldeko 6 eta batean frankotiratzaile batek tiro egin zion. Tiroak entzutean Kinen lagunak korrika joan ziren balkoira, eta han aurkitu zuten, eztarrian bala bat zuela. 7:05 hiltzat jo zuten St. Joseph ospitalean. Hilketak matxinadak eragin zituen Amerikako Estatu Batuetako 60 hiritan, 125 bat guztira. Hainbat biztanle hil ziren eta Guardia Nazionalaren esku hartzea beharrezkoa izan zen. 5 egun geroago, Johnson presidenteak dolu eguna ezarri zuen Martin Luther Kingen omenez. Lehen dolu eguna afroamerikar batengatik. Grove Street, precious Lord,
Hiltzailea James Earl Grey zen, supremazista zuria. Hilketaren ostean, Ray Atlantara joan zen bere Ford Mustang zuriarekin, 11 orduz gidatuz. Bere gauzak hartu eta iparralderantz egin zuen ihes, Kanadara. Handik 3 egunera Torontora iritsi zen. Non hilabete baino gehiagoz ezkutatu eta Kanadako pasaportea eskuratu zuen izen faltsu batekin. Maiatzaren 11eran irten zen Torontotik, Ingalaterrarako hegaldi batean. Lisboan egonaldi labur bat egin eta Londresera itzuli zen. Ray, Londresko Heathrow aeroportuan atxilotu zuten, Erresuma Batutik Bruselara alde egin nahian. Erresuma Batuek berehala estraditatu zuten Ray Tennessira, eta han, 89 urteko kartzela zigorra ezarri zioten. Jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing, let it rock. Everybody let it rock. Baina, 1977ko ekainaren 10ean, Rayk eta beste 6 presok ihes egin zuten Petroseko, Tennesseeko Brushy Mountain State espetxetik. Purple gang, let it rock. Everybody let it rock. Everybody knows everybody. Put down to the jail, let it rock. Iesa presoen arratsaldeko atsedenaldian gertatu zen. Rayk eta beste 6 presok espetxeko esia eskalatu zuten, haiek egindako soka batekin, eta 3 norabidetan ihes egin zuten. Ihes egin zutenetako bat, guardia baten tiroek harrapatu zuten, eta atxilotu ahal izan zuten. Baina gainerako 6ak joan egin ziren. Hasiera batean, agintariak baikor agertu ziren eta uste zuten iheslariak azkar harrapatuko zituztela. Izan ere, iheslari hauek basamortuan ibili behar ziren, sugez jositako basamortu batean. Inguruko errepideak berriz, moztuta zeuden, poliziak itxita, eta helikoptero batzuk kartzelatik gertu dauden mendien gainetik egan hasi ziren. Berrogeita 2 ordu pasa zirenean lehenengo ihesaldi hartatik, presoetako batek, David Powellek amore eman zuen. Helikoptero batek ikusi zuen zelai zabal batean, eta ihes egitari utzi zion. Hala ere, esan zuen, ez zekiela besteak non zeuden edo zein intentzio zeukaten. Igandean, 2. atxiloketa. Larry Hacker, belauneko, espetxetik 4.000 zegoen kartzela batean. Berkatu, eliza batean. Gerora esan zuen, ez zuela eliza ezkutaleku bezala aukeratu, santutegi bezala baizik. Hiltzailea bai, baina gizon fededuna nunbait. Igande arratsaldean udarako ekaitza hasi zen. Asko hobeto. Bustitako lurrak usaia luzaroan mantentzen duelako, eta horrek txakurren lana errazten duelako. Egun hartan bertan, gaueko 10 aldera, Earl Hill harrapatu zuten, muino batean. Badakizu ez ere egin zuen? Zer? Eskuak altxa? Eta esan zuen, begira bai, eraman azazue, baina zigarro bat mesedez. Musika zaratatxu eta aguantazina. Txakurra zonka dabil, nospait isilduko da. Telefonaren txirrinak, goizero esnatzen nau. Burbuxa baten barruan, bizi nahiko nuke. Atzoko gogorrak, gortzak puskatzeko moduan. Benetan nazka ematen dit, kutxako kola luzeak. Kaina bat edango nuke, baina medikuak kalera zidit.
Gaueko 11 aldera, New River herriko bizilagun batek poliziari hotxi egin zion esateko 3 gizon ikusi zituela, ilunpetan korrika. Polizia talde bat ara joan zen, Sandy eta Little Red izeneko 2 eiza txakurrekin. Eta txakurrak tirak hasi ziren. Trenbidearen gainetik, errekantzear, mendian gora, zuaizki artetik, ordu bat, 2, 3, 4. Preso gaude. Goizeko ordu bietan, Little Red zaunkaka hasi zen. James L. Ray aurkitu zuen. $1 bilete bat zeraman, eta mapa zati bat, puskatuta. Espetxera eraman zuten hueltan, eta horrela, edabideen arreta galdu zuen berriro hiltzaileak. Eta laurden, dauretik nago bazkaldu gabe. Telebista pizten dut, betiko marrazki bizidunak. Lagurekin gelditzen naiz, ordu terditxean behar da. Baina bazen gizon bat, historia honekin liuratuta geratu zena. Gary Lazarus Lake Cantrell. Rake, James L. Rake, hau da, hiltzaile famatuak, 19 kilometro baino ez zituen egin, basoan 54 ordu terdi zegoen ostean. Eta Cantrellek bere artean pentsatu zuen, buah, nik gutxienez, 60 ordutan, espetxetik ies eginda, 160 kilometro egin itzakeen. Eta horrela, Berkeley maratoiak jaio ziren. Berkeley maratoiak 5 itzuli ditu. Bakoitza 32 kilometrotakoa. Guztira, 160 kilometrotik gorako lehiari forma ematen diotenak. Zer iruditzen zaizu, mai, Inigo? Luzea, martxoa bezala, luzea. Bai, zera, zegama izkorri baina luzego, ez? Bai. Asko iruditzen zaizu beraz. Bai, jakin dezazuen, hori hasiera besterik ez dela. Korrikalariek 60 ordu dituzte, gehienez, maratoia osatzeko. Eta itzuli bakoitza egiteko denbora mugatua dute. Balentriak irauten duen bitartean gainera, ez dute laguntza punturik, eta ezin dute telefono mugikorrik, GPS-erik edo beste dozein navigazio sistemarik erabili. Hala ere, izen emateak urtero bete egiten dira. 40 korrikalarik soilik hartu ezakete parte edizio bakoitzan, eta badirudi jendeari gaizki pasatzea gustatzen zaiola. Esango nuke. Iparrorratz bat bakarrik dute orientatzeko. Hori eta ura eskaintzen zaien 2 puntu. Itzuli berri bat hasi ondoren, jaso dezaketen laguntza bakarra lasterketako gainerako lehiakideena da. Hau da, ez zure entrenatzailearena, ez zure familiarena, ez zure bikotekiderena, beste lehiakideena baizik. Eta sastrakaz estalitako eta desnibel handiak dituzten mendientatik igarotzen den ibilbideak, erorketak, urradurak eta orientazio galerak oso ohikoak dira. Berkeleyko miraria ez da helmugara iristea bakarrik. Min hartu gabe egitea da. Eta zuek esango duzu, bueno, hain zaila balin bada, eta hain bide txatxuetan egiten bada, ziur korrikalariek gezurra esaten dutela, trampak egiten dituztela, eta emaitzetan horrela ez dakit bihurrikeriak egiten dituztela. Ba ezin da, Cantrellek metodo simple bat asmatu zuen dena ondo egiten dela ziurtatzeko. Hau da, zirkuituko puntu jakin batzuetan liburuak daude, eta atleta bakoitzak bere dortxal zenbakiarekin bat datorren orrialdea arrankatu behar du. Zertarako, bertan egon dela erakusteko. Buelta bakoitza, itzuli bakoitza amaitzean, orriak
esku artean eduki behar dituzte. Lose it all. Beraz, ideiak freskikatzeko labur bildu ingo dut. 5 itzuli. 32 kilometro bakoitzek. Bai, guztira 160 kilometro. Eta 60 ordu dituzu dena osatzeko 60 orduko iesaldia egin zuelako James Earl Grey, Martin Luther Kingen hiltzaileak. Earl Grey 19 kilometro egin zituen. Soilik 19 kilometro. Eta Cantrellek esan zuen hori oso gutxi zela, berak gehiago ingo lituzkela eta horregatik sortu zen maratoi hau. 160 kilometro, gehienez, 60 ordutan. Eta esan bezala, sastrakak, mendian gora, mendian bera, lurra, ura, errekak, GPS-erik gabe, mugikorrik gabe, iparrorratz bakarrarekin, laguntzari gabe, bueno, ulertuko duzuenez, jende askok amore ematen du, eta esaten du bida barkatu ni hemen geratuko naiz. Badakizu zer gertatzen den, korrikalari bakoitzak hori egiten duenean? Musikari bat gerturatzen da, trompetarekin, eta hau jotzen du zure alboan. Pentsa. Zu korrika zaude, ez da gitzen bat kilometro. Ja, ez? Korrika, hankak, minduta. Eta bapatean entzuten duzu nunbait zuaitzen artean, trompeta jole bat, eta abesti hau. Pintza eta finauta dago. Bai, baino pentsatuko duzu, ara hile eginda norbait. Ez? Honek funeral estiloko musika dirudi. Bueno, gauzak horrela, 1900 eta 66an markatu sortu zenetik, hau da 37 urte, pasa dira, okerrez banago, 37 urte hauetan, soilik 17 pertsona izan dira gai lasterketa osatzeko. 86an sortu, eta 85 arte, ez zuen inorrek trebezi hau egin. Mark Williams Britainiarra izan zen lehenengoa. 59 ordu, 28 minutu, eta 48 segundotan osatu zuen lasterketa. Gogoratu, 60 orduko dela muga. Ozta amaitu zuen. Egungo marka aldiz, Brent Mon estatu batuarrak dauka. 52 ordu, 3 minutu eta 8 segundorekin. Mansions of glory and suicide machines sprung from cages on Highway 9, chrome wheel, fuel injected and stepping out over the line. Oh, maybe this town rips the bones from your back. It's a death trap, it's a suicide rap. We gotta get out while we're young. Eta 2023ko edizioa duela gutxi gertatu da, duela aste gutxi. Bai, duela aste batzuk izan zen, eta ez dakit ze gertatu den aurten, ez dakit hobeto gosaltzen dugun, urak zerbait dakarren, baina 3 garaile egon dira aurten, hau da 3 pertsonek lortu dute 60 ordu baino gutxiagoan lasterketa osatzea. Frantziarra lehenengoa, Aurelien Sánchez, 58 ordu, 23 minutu eta 12 segundorekin. Estatu batuarra bigarrena, John Kelly, 58 ordu, 42 minutu eta 23 segundu. Eta Belgiarra, urrengoa, Karel Sabe, 59 ordu, 53 minutu eta 33 segundu. Larri.
Bueno, behin bukatuta horrela bez, zera, 40 minutu sobran baino. Oda, justu, tak. Bon, ez dakit, Jamar oso bideo. Oida, pentsatzen dut, bai, gozamena handiagoa dela. Beti hor kateatuta izan duzun ikasgai hori ez, eta bat batean 5,0 bat Bai. ateratzen Baina, duzu. eman dezagun bukatu duzula, baina minutu bat berandu, ostras, ze sensazioa ere, ez dakit. Gertatu zen, 2016an, korrikalari bat, bazirudien oso ondo zijoala, eta bueno, bai, egingo zuela eta lortuko zuela. Eta azkeneko kilometroan edo, konfunditu egin zen, eta eskuinera jo zuen ezkerretara beharrean, eta iritsi zen, 60 ordu, 2 minutu eta ez dakit zenbatean. Eta egun hartan bertan, lasterketako sortzaileak esan zuen lehenengo aldiz pena sentitu zuela korrikalari batengatik. I wanna die with you Wendy on the street tonight and I never Esan bezala, askok ez dute lortzen, maratoi osoa osatzea, baino askok, bai, lehenengo itzulia, bigarren itzulia, 3 itzuli. Badakizuen nola deitzen dioten, 3 itzuli osatzeari? Fun run, hau da, lasterketa divertigarria. Ez dakit banik, 82 kilometroko lasterketa bat divertigarria izan daitekeen. Hombre, trompetista zure ondoan balin badabil, Dixidan pixka jotzen da beste xarma bat, baina last chance power drive. baina horrela ez. All the rest are nice, but there's no place left to hide. Together, Wendy, we can live with the sadness. I'll love you with all the madness in my soul. 17 hauek denak gizonak izan dira. Horrek ez du esan nahi emakumeek ez dutenik parte hartzen, baina oraindik ez da egon emakumerik horrelako ez dakit maratoia osatu duenik. Aurtengo edizioan, Jasmin Paris, Britainiarrak, 4. buelta hastea lortu zuen, baina ezin izan zuen lasterketa amaitu. Historian, 2. emakumea da hori lortu duena. Hau da, 86an sortu zenetik lasterketa hau, soilik 2 emakume izan dira gai, 4. itzuliraino iristeko. Baino Jasmin Parisek esan du saiatuko dela eta aurrengo urtean lortuko duela eta ni ziur nago hola izango dela. Zeona, beraz, pendientengo gara. Bai. Zenbat ordu dia, 2 egun tardi. 60 ordu, bai, hori da. Asteburuan izaten da edo asten zer? Astean zer. Jarraipena egiteko mango digu. Bai. Egia da. Eta txio ari bat jarraitzen jasotzeko. Roseti bializak. Roseti bializakegu. 4. itzuliko desertuaren 3. dunatik. Horrek esan nahi du ez duzuela parte hartu nahi, ez da? Hemendik jarraitu nahi duzuela. Egia esan, ni bereziki deitzen gauzonek. Nik parte hartuko nuke, baina liburu bat hartu eta horri bat apurtu hori da atzera egiten. Egia da, bai, bihotza apurtzen dizu horrek. Claro. Baina kuriosa da, porque nire liburutegin baitut 2 liburu ingelesezko ediziotan, eta biei faltan zaila 37 horria. Eta pentsatzen ere nahi honekin... Igual 37 dortsala lortzen badugu. Noski? Que igual berak, hasta aquí, igual zer ikusi badauka lasterketa honekin. Egia da. Nor laportu dit 37 horria. Egia da, korrikalari batek. 37 zenbakidun dortxala dun korrikalariak. Roseti bidari behar dugu. Vale. Bueno, nik azaldu nahi nizuen zer egin behar duzuen izena emateko, baina ez baduzuen nahi. Bai, bota. Badazpade, kontatu egingo dute, zaian entzuleren bat, horrela oso sasoian dagoena parte hartu nahi du. Begira. Parte hartzeko, zure adimena eta pazientzia frogatu behar duzu. Ultramaratoia ez da egokia gimnasian ondutako kirolarientzat bakarrik. Ez, zuk zure trebetasuna eta nolabaiteko ezagutza kultural eta zientifikoa erakutsi behar duzu. Hasteko, hautagaiek beraiek jakin behar dute nola aurkeztu. Misterio bat da. Ez dizute esaten, apirilaren 5ean web orri honetan izen emateak zabalik. Ez. Zuk deskubritu behar duzu nola eman behar den izena. Eta badirudi jendeak lortzen duela, beraz ez dakit nola egiten duten, baina lortzen baduzu, hautaproba bat egin behar duzu. Bertan, galdera batzuk egiten dituzte. Eta New York Times aldizkariaren arabera, aurtengo partzaidek honako galdera motak erantzun behar izan zituzten. Adibidez, zein da taula periodikoaren 119. elementua? Edo, idatz ezazu Gettysburgeko diskurtsoa, memoriz. Edo, nork eraiki zuen Kat Shebib? Bai, hauek aurtengo lasterkariek erantzun behar izan dituzten galdera batzuk dira.
Gauza desan baizuet. Taula periodikoko 119. elementua unune mioa da. Ba, begira. Nik ez dakit unune mioa zer den. Agian, lasterketa amaitzeko behar den edari energetikoa da. Unemioa. Akaso erresagoa da lasterketa hontan, lasterketa amaitzea lasterketan parte hartzeko eskubite lortzea baino? Pentsazak? I sent this bitch a picture of my dad. Hortain naun baino. I don't know what it is with females, but I'm not too good at that shit. Hautatutako 40 korrikalarien artean bazaude, zeremonia bat egin behar duzu, Probaren egunean, zure jatorrizko herrialdeko edo estatuko plaka batekin aurkeztu behar duzu maratoiaren lekura. Asko horietako asko gaur egun zuaitzetatik zintzilik daude, iraganeko balentri arrakastatxoen oroigarri gisa. Baina behintzat, Behobia Donostia maratoian parte hartza baino merkagoa da. Ba egizu inskripzioek zenba balio duten? Garagardo bat baino gutxiago. $1 bat eta 60 zentimo. Merke, ez da? Uixe. Tarifak ala ere badu beste bitxikeria bat, Noizbait parte hartu baduzu, eta berriro joan nahi balin baduzu, Lazarusi, hau da, sortzaileari, zerbait eman behar diozu. Galtzerdiak, alkandora zuri bat, bere beharren arabera. Hau da, Lazarusek esaten du. Begira, aurten, ez dakit, kaltzontzio gabe nago. Eta orduan, korrikalariek, $1 bat eta 60 zentimo ordaindu. Lazarus need list, ez? Hori da, Lazarus need listetik, eta venga, eta kaltzontzioekin han agertu behar duzu. Eta noizbait, lasterketa osatzea lortu baduzu, hau da, 17 pertsona horietako bat balin bazara, eta berriro parte hartu nahi baduzu, derrigorrezkoa da, Camel tabako pakete bat eramatea. Zergatik, bostakit, badirudi Lazarusi asko gustatzen zaiola. Baby, I got a plan. Run away as fast as you can. 24/7, 365. Pussy stays on my mind. I did it. All right. I admit it. Now pick your next move. You can leave or live with it. It could buy a train with that motherfucking top off. Split and go where? Back to wearing knockoffs high. Pasaden urtean, Kataluniako pertsona batek parte hartza lortu zuen. Eta badakizu zer esan duen, oraindik ames gaiztoak dituela. Every bag, every blouse, every bracelet comes with a price tag, baby, face it. You should leave. Eta izue iruditzen Euskaldunen batekin marko lukelau? Akaso Goiuri ez izarainak ekarri dugun reporren ostean entzuleren batek badula buruan akaso norberak egitea, edo norbaiti proposatzea. Josu iztuetak indu fijo. Egia da, galdetu behar diogu. Ez baino, zegama izkorrin eta aritzen diren hauek. Ziur, edongo dela norbait ez? Baita ultratrailetan, eta horregatik diota, akaso ja zailtasun nagusia ez dela fisikoa. Zailtasuna, ez, izen ematea zaila da. Oso zaila. 40 pertsona oso gutxi dira. Kontuan hartu, mundu osoko jendeak parte hartu nahi duela, zaila dela, izena ematea, zaila dela, galdera zientifiko eta kultural horiei erantzun zuzena ematea, eta oso zaila dela Berkeley Marathons lasterketa burutzea. Bai, garbi geratu zait. That I know is having toast full of jerk-offs. That'll never take work off. Baby, I got a plan. Run away fast as you can. Goiuri ez eiza arandi eskerrik asko horrelako erreportaje ederra eta interesgarria ekartzearen. Zuei? Guri entzutearen. Ez, entrenatzen astearren. Azken zalantza badaukat, arratsaleko 5:00 azken ordukoaren bilea joan aurretik. Kanye West ezkenuen kantzela duta pixkat. Bai, oso pertsona lazgarria da. Baina, musikalki? Oso interesgarria. Genio hutsa! Batez ere, disko honetan. My Beautiful Dark Twisted Fantasy-tik Runaway, Kanye West eta Pusha T.
akaso parte hartzaile kataluniar horrek duena horixe da, ez? Dark Twisted Fantasiak amets gaiztuetan dozka, hola txartuta. Ez, Dark Twisted Fantasy dauzka Lazarusek hau sortzeagatik. Ba, kantu honekin bagoaz arratsaldeko 5:00 eta arratsaldeko 5:00 hortxe gertu ditugula, guk estudio zentraletara egin behar dugu salto. Maratoirik korritu ez, baina behintzat azken ordukoa bixi-bixi eta harin ezagutu ale izateko. Eta naiz irratiaren estudio zentraletan, dagoeneko prest duguna Garazi Castaño lankide. Garazi, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, ez dizuet denbora gehiagirik lapurtuko, esan bezala, nabarmentzekoak azken ordukoan bi kontu. Lehena, ertzaintzak kautelazio neurriekin aske utzi duela, deustun ustez ostegunean bere bikotekide ohia suarekin erasotu zuen gizona. Biktima Gurutzetako ospitaletan dagoen bitartean, poliziak bestelako ikerketa lerroak jorratzen dabil, aburtu alkateak bestalde zuhurtzia eskatu du. Ertzaintzako agenteek 63 urteko gizon bat atxilotu zuten ostegun arratsaldeko lehen orduan, bikotekide ohiari eraso eta erredurak eragitea gotzita. Testigantzen arabera, erasotzaileak emakumeren arropari su eman zion eta aurpegian ere kolpeak zituen. Ustezko erasotzailea tokian bertan atxilotu eta ertzain-etxera eraman zuten beharrezko izapideak egiteko eta bertan igaro zuen gaua. Ostiral honetan baina Rodrigo Gartzia Segurtasuneko sailburuordeak Donostian egindako ekitaldi batean zehaztu duenez, ertzaintza ikerketa ildo berrietan ari da lanean eta ez du hipotesirik baztertzen. Arratsaldean utzi du epaitegiak atxilotutako gizona kautelazio neurriekin aske. Pare talde feministak arratsalde hontan 7:00 elkarretaratzea deitu du Deustuan, erasoa gaitzesteko eta biktima babesteko. Done Petri plazana izango da eta nabarmentzeko bigarren kontua, Nafarroko Volkswageneko lantegiko enpresa komiteak etorkizuneko bateria fabrika egungo lantegian bertan eraikitzea eskatu du 2026tik aurrera fabrikaren etorkizuna bermatzeko asmoz. Eta esandako moduan, gu arratsaldeko 6:00 itzuliko gara Inigo, albistegiarekin eta albiste hauek sakondoko ditugu noski. Eskerrik asko Garazi Castaño, esandako arratsaldeko 6:00 informazio hauek guztiak, sakonago eta zehatzago, informazioaren arien. Eskerrik asko Garazi, gu aurrera goaz, segituan Argeliara bidean jarriko gareta. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mila 1989an, Jean Delerrek Conte et Legende Berber de Ouargla libura argitaratu zen Parisen. Bertan, Argelian, zehazki Ouarglan, 1956an jasotako 4 ipuin bereber jasotzen zituen. Guztiak, Afrika iparraldeko ahozko tradizio aberats eta oso interesgarriaren adibide bikainak. Zuen baimenarekin, 4. aukeratu dut gaurko. Goiko Zemzem iturriaren kondaira. Marokoar letradun batek, sorgintkeriak egiten zituenak, liburu zahar batean irakurri zuen altxor bat zegoela Goiko Zemzem izeneko iturrian ezkutatuta, Ouarglan, Argeliako herrialdean. Hori jakinda, hara joan zen, eta bizpahiru egunen buruan uhargili bat ezagutu zuen, eta lagunak egin ziren.
Egun batean esan zion, Zemzem goikoaren iturrian non dagoen esateko erregutu dizut. gauez irten eta iturriaren ertzean gelditu ziren. Jakintxua intsektuak erretzen eta sorginkeriak egiten hasi zen, iturriko ur guztia lurretik desagertu zen arte. Lurra dardarka hasi zen eta gizaki bat agertu zen. Tira, gizakia edo horrelako zerbait. Gauza guztien erdiak besterik ez zituen. Hanka bakarra, begi bakarra, esku bakarra, belarri bakarra. Jakintxuari zuzendu zitzaion. Zer nahi duzu? Egidazu, esan zion jakintxuak, iturriaren ondoraino iristen den eskailera bat. Eta eskailera bat egin zion. Eta jakintxua behera jetsi zen. Iturriaren ondora heltzean, 3 buztin egosizko pegar aurkitu zituen, urrez beteak. Hartu eta igo egin zen. Gora egina hala, ura bere lekura itzultzen hasi zen. Pegarrak gamelu baten gainean kargatu eta bere herrialdera itzuli zen. Hurrengo egunean, herritarrek iturria hilda aurkitu zuten. Ura etzen jada isurtzen. Harrezkero, Zemzengoikoaren iturriak ez du berriro urik eman. Argeliako kondaira bada, baina egian askori ezaguna egingo zaizue. Nola da posible hori? Ba guk hemen Euskal Herrian gure bertsioa daukagulako. Altzai eta altziriku artean gamerezi herriska dago. Bi herriak ureztatzen dituen ibaia Gezala, 500 metroko altueran dagoen gatz iturri batean jaiotzen da. Eta bi korronte sortzen dira, bata beroa 38 gradutakoa eta bestea hotza. Kondairak dioenez, iturri horren inguruan ilargi beteko gauetan lamiak biltzen dira. Herriko emakumeak arropak garbitzera joan ohi izan dira Gezala iturrira. Haietako batek behin, lamia baten urrezko orrazi bat aurkitu eta etxera eraman zuen. Biharramunean, landaretza desagertua zen, eta soroak eta basoak harritzar bihurtuak ziren. Abereak eta animali basatiak hil egin ziren. Emakumeak urrezko orrazia itzuli arte, lekuak ez zuen bere itxura berreskuratuko. Historia antzekoa da, ezta? Kilometro ugari daude Argelia eta Euskal Herriaren artean, baina gure kondairek elkartzen gaituzte. Horregatik, gaur, Kamel Zouaoui argeliar frantses ipuin kontalaria gonbidatu dugu gurera. Arratsaldeon. Arratsaldeon, kaixo. Kaixo, Kamel. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Plazer bada, zuk horre gurekin izatea. Mai Gorostiaga Pozo, ahoz-aho amaitu dela esan genezake. Oraindik geratzen zaizue horre aletxo bat bihar bertan? Bihar saiotxo bat amezketan eta pastelaren ginda bihar. Baino, ahozkotasunak zure bizitzan eta inguruan jarraitzen du, eta ahozkotasunak zure bizitzan jarraitzen duen enean, gure bizitzetan ere goiuri jarraitzen du, eta badakite Kamelekin izan zaretela ez da Iruña inguruan, bake eta elkar bizitza departamentuaren eskutik edo alako sola saldi ipuin kontaketa bat egiten, pixkate, ahozkotasunaren eraldaketa gaitasun hori edo erakutsiz ez? Enkargua jaso genuen, gaindala 3-4 egia esan denbora gutxi ondo prestatzeko, baina nola horrelako lagunak daude gure inguruan, deitu genuen Soledad Felloza, Uruguaidarra, Galizian bizi den Uruguaidarra, Kamel Zouaoui, Parisen bizi den frantses argelinoa, eta Ines Bengoa, Nafarra etxekoa. Eta orduan asuntoa zen ipuinak nola erabili violentzien aurka egiteko edo gatazkak bideratzeko eta, 3 ardatz ziren, alde batetik Kamelena zan migrazioa eta ipuinak, Soledad Felloza memoria historikoa eta gure abotxak berreskuratzeko galdutako memorioa, eta Ines Bengoa generoa eta ipuinak, batez ere entzumenaren garrantzia gatazka konpontzeko. Eta zoragarria, bakoitzak ipuin bat kontatu zuen, eta gero iratigoiko etxeak bideratuta, solasaldi bat, debate bat ireki genuen, eta aberazgarria oso pozik.
Era Kamel, zu hau hiri galdetu behar diogu, nolakoa izan den hitzaldi hori Iruñan Kamel, Mohamed eta Zirikiren historiari buruz aritu zara. Bueno, zer kontatu diozuan gazteei, nondik norako esperientzia elkarbanatu duzu? Oui, alors je vais parler en français parce que je ne parle pas bien le basque, excusez-moi pour ça. Bai, frantsesez hitz egingo dut, ez dakidalako euskaraz ondo egiten, markatu. Oso pozik, oso onkituta nago zuen sarrerarekin, nola hitz egin duzuen euskaraz, Idira abeslariaren musika entzuten dugun bitartean, bi kulturak uztartuta, eskerrik asko egin didazuen opari honengatik. Je suis venu à l'invitation de Aozao, Aozaoren gonbidapena, nire lagun Mairen gonbidapena onartuta etorri naiz, eta Iruñeko planetarioan egon gara, eta imigranteekin eukitako esperientzia elkarbaratu genuen, Mohamed eta Sirirekin, Mali eta Boli kostako bi imigranteekin. Et nous avons travaillé pendant 400 heures à l'écriture de leur spectacle, du témoignage. Haiekin lareun orduz lanean egon ginen, beraien esperientzietatik abiatuta ikuskizuna sortzeko. Alde positibo eta negatiboekin. Antzerki bilakatu dugu eta Frantziatik bi urtez egon gara ikuskizun honekin. Avec ce spectacle. Et ils ont obtenu la nationalité française. Grâce à la parole, Gainera paperak lortu zituzten azkenean, doainik egin genuen lan bat izan zen, baina ordainsari bezala eskatu nuen gauza bakarra izan zen, herrialdean zehar aritzea eta ez soilik Parisen aritzea. La seule chose que je leur demandais comme salaire, c'était de ne jamais oublier ceux qui sont restés sur la route, ceux qui ne sont pas arrivés jusqu'à Paris. Et c'est un témoignage pour le vivant et pour ceux qui sont dans l'invisible. Historio ederra da Mohamed eta Zirikirena, Mohamed, Ziriki eta Kamelena, esan genezake mai, baina Kameli galdetu behar diogu, ea zein den ahozkotasunaren indar hori, ez badu ahozkotasunak indar hori gizartea eraldatzeko gure inguruan bestelako egoerak edo sortzeko, ez da Kamel? Pentsatzen dut, ahozkotasuna eta hitza deula gure kontzientzia eta memoriak kolektiboak bizirauteko aukera bakarra. Ni berberea naiz, Argeliakoa, eta denbora luzez bizirauteko genuen aukera bakarra gure hizkuntza erabiltzea zen. Egia da orain idatzizkoa lantzen dugula, baina Argelian zuek euskal identitatea duzuen bezala guk identitate berberea dugu. Eta pentsatzen dut ahozkotasunak laguntzen digula nortasun hori mantentzen eta gure lekua ez galtzen. Asko laguntzen digu hitzak bihotzetik gertu daudenez gizartea aldatu dezakete. Oso garrantzitsua da. Gure Galiziako lagunek beraien hizkuntza egiten dute adibidez, globalizazioaren aroan hizkuntza oso lagungarria da bakoitzaren kulturari lotuta jarraitzeko, errotzeko eta ondare kultura babesteko. Ahozkotasunak ez du soilik gizarte aldatuko, horrez gain, horrek ahalbidetuko du ahaztu ez gaitzaten. Eta galdetu beharko diogu Kameli ere, Mai Gorostiaga Pozorekin ezagutu ditugu azken urte hauetan euskal ahozkotasunaren izen handi horiek, Mai, uste dute erreferente guztiak ez badira, ia guztiak behintzat gurean izan ditugula, ez? Eta zuek ez dakizue, baina azkeneko topaketan, pasaden larun batean, Euskal Narratzaien topaketan, aipatu zan bigarren kafea. Ara? Egin genuen Euskal Herriko kontalarien mapa, herrialde bakoitzean zekintzak ziren eta mai gainen jarri zuten, irratsaio hau, referente moduan uinetan, ez?
Ze gauza ederrak gertatzen zaizkigun ahozkotasuna gure bizitzetan gertuago dagoenetik ze presente beti egongo da, beti egon da ahozkotasuna. Baina nola bizi du Kamelek euskal ahozkotasuna, Kamel? Nola ikusten dituzuzuk euskal narratzaileak, euskal ahozkotasunaren ekosistema hori, nola ikusten duzu? Alors je me suis aperçu que il y a Pila bat ipuinkontalari daude. Mugaren de ce côté-là de la frontière. Bi aldetara. En France también, aussi, pardon. Indarra il y a dago oralitatearen d'expression de l'oralité. Expresioan. Dorleta. Il y a plein d'amis, Iñako, Mai, Iñaki, Bea. Mai, Bea. Il y a plein d'artistes de lagun l'oralité asko. qui s'emparent de la langue. Artista asko daude ahozkotasunaren ondarean lantzen dutenek. Je trouve que la richesse le nombre de iruditzen zait kopuru horrek erakusten duela zuen hizkuntza bizirik dagoela eta sekulako indarra duela. Plus la culture, la langue peut continuer d'exister. Gainera, gazte askok dihardute horretan. Etortzen naizen bakoitzean, kontalari berriak ezagutzen ditut. Emakumeak eta gizonak. Horrek esan nahi du osasuntsu dagoela hizkuntza, osasuntsu dagoela euskera. Horregatik iruditzen zait etxean ama hizkuntza hitz egitea oso garrantzitsua dela. Hizkuntza indartzeko, babesteko, nire gurasoek niri esaten zidaten bere hizkuntza ez hitz egiteko. Gizarte frantsesera hobeto egokitzeko. Baina euskal guraso guzti izan nahi diet hitz egizu euskaraz seme-alabei, ez dezaten ahaztu. Entzun ipuinkontalariek kontatzen dituzten istorioak, zuen hizkuntza kontatzen dituztenek, bihotzetik gertu daudenek. Chez la jolie Rosette au café du canal, sur le tronc du tilleul qui ombrageait le bal, on pouvait lire sous deux cœurs entrelacés. Ici on peut apporter ses baisers. Moi mes baisers, je les avais perdus. Et je croyais déjà avoir tout embrassé. Et je ne savais pas que tu étais venu. Et que ta bouche neuve en était tapissée. La chance jusqu'ici ne m'avait pas souri. Guk laizter pianoen teklen giroan jarraituko dugu gaur arratsaldeko 6etarako bidea, baina tira, ipuinkontalariek, narratzaileek goiuru ditu gaituzte, sorpresatxo edo opariaren, paradigma ondara, eta uste dut gaur Kamel Zuazik ere badakarrela, Kamel, alako bere giroko eta aipatu zen kultura hortako kantutxo bat ere gurekin elkarbanatzeko, ez da. D'accord, je chante pas très bien. Je vais vous chanter un peu d'une chanson. Ez dut oso ondo abesten, baina ezkontzetan zorte ona opatzeko abesten den kantu bat abestuko dut. Nere amonak abesten zuena, familia asko elkartzen dira ezkontzetan hau abestera. Bihotza ukitzen didan zerbait da, denak elkarrekin hau entzuten abestea. Il y a miles y miles o muchas, il y a beaucoup il y a beaucoup, on va couper ça. Il y a beaucoup de femmes qui se réunissent ensemble et qui se mettent autour de la mariée et qui chantent. ودا فوسك سقل الحني Et ça dure très longtemps et c'est quelque chose qui me touche le cœur. Je voulais juste partager ce petit morceau avec vous. Eskerrik asko, merci beaucoup. Nola da berez eskerrik asko? Si, eskerrik asko a vous aussi. Eskerrik asko bere tanmirtzik. Tanmirtzik. Pour toi et pour toi tanmirtzik, tanmirkum. Merci à vous trois. Kamel, tanmirt. Waldik. Il y avait une guêpe pour me piquer dans le cou.
Aizue, arratsaldeko azken tartetxo hau esan dugu, piano giroan egingo dugula, baina goxo asko egin dugu orain arte ere Kamel Zuhauen hitzetan, eta eskerrak eman berdizkigu behar, izan da bezala, baita zuriren mai, alde egin behar duzu oraintxe, baina guk Maialen Tellabiderekin badaukagu bidetxoa egiteko, nik ere hemen lekuko hautziko dut, zulasai, zara alde egingo duen bakarra, baina eskerrik asko datorren ostiralean mai, ez daukagu saiorik, festivalako, itzulia kontatzen ariko gara Naiz Irratiaren mikrofonoetan, Julen Goikoetxearen gidaritzan, eta astelenetik larumatera, arratsaldero 4:00 6:00 hori izango da, gurekin izango dugun, egin beharra, baina Pasko asteko ostiralean ikusiko zaitugu berriro. Amentxe. Ces mots curieux que tu viens murmurer au col de mon vaisseau. Eta tira, gaur aukeratu dugun Idirren eta beste hainbat artisten kantu honekin, kanaleko kafea edo, ez? O Café du Canal. Kantu honekin egingo ditu hurrengo minututxoak eta segituan gurean izango duzue Maialen Tellabide Barkero. Et je revois tes mains croisées sur ta poitrine, tes habits jetés sur une chaise au pied du lit. Ton pauvre cœur faisait des petits bonds de sardines quand j'ai posé ma tête contre lui. Dieu, tu remercies Dieu, ça c'est bien de toi, mais mon amour pour toi est autrement plus fort. Est-ce que Dieu aurait pu dormir auprès de toi pendant toute une nuit sans toucher à ton corps? J'ai la jolie Rosette au café du canal, sur le tronc de tilleul qui ombrageait le bal. Vous pouvez lire sous le cœur s'entrelacer. Ici, on peut t'apporter ses baisers. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. My lonely days are over, and life is like a song. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Oh yeah, at last. 1928an Los Angelesen jaio zen Eta James, eta gazte-gaztetatik otzandu ezinezko piztia izan omen zen. 60. hamarkadan Etak bere baliabide guztiak utzi zituen agerian, eszenatokira igotzen zen bakoitzean emakume adoretsu eta lotxagabe xamarra bilakatuz. Eta hile hori izatera ausartu zen emakume beltza, bino konpainia txarrak, harreman toksikoak eta heroina ere izautuzun Eta Jamesek. Maitaleak hautatzeko ere etzun agian begi onik izan, bat bino gehiago izan ziren nonbait bere bizkar negozioa egin zutenak. Bino gizon manipulatzaileaiek bere maixurik onenak izan zirela aitortu izan zuen Eta Jamesek. Edo nolare, horre guziak etzion kantatzeko zuen doaiari eta indarrari eragin, eta arazoak arazo, 20. mendeko bluesaren eta soularen erreginetako bat izan zen. Oh yeah, you smile, you smile. Oh, and then the spell was cast, and here we are in heaven. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Keep Calm and bigarren kafea. Ba, iritsi da ostirala berriro eta iritsi da gure estudiora Maialen Teiabide abesti potolo honekin. Pieza. Barkatu. Pieza honekin. Arratsalde hon. Zer moduz? Goiuri lokatzetan sartu gabe, Argi lokatzetan sartu gabe. A ber, beti egin behar da horrelako sekzioetan, adibidez, sekzio hau, musikari buruzko da, ez? Eta nik musikari buruz? Ez da egit? Bueno, baina geroz da gizio dakizu. Geroz eta gehiago zuri esker, baina etxetik nik ez dakart horrela ideiarik ere ez. Orduan, akats bat beti egin behar dut. Nahiago izaten dut, akatsa lehenengo minutuan egitea, eta orain ja, sekzioarekin egingo dugu aurrera, akatsi gabe. Beste irakurketa bada Maialen ez ditzula kasu zipitzik ere egiten. Onartu berdet, musika klasikoi buruz ez dela sekula hitzein aurten. Orduan, ez daka zertan jakin. Honi pieza ditez aiola eta ez bestia. Bueno, eta berez banekin, baina... baina, aztuta zen. Bueno, orduan ja zure errua. Eta hori da gaia, musika klasikoa? Ez. Ravel egia entzuten, Ezker Eskurako kontzertua da, hoi da gakua. Ezker Eskurako bakarrik dela. Eta gaur, traba fisikoak dituzten musikaren inguruan hitz egingo dut. A ber, batek pentsatu ezake, Jesus, bazte gai arraro ez. Bueno, nere familian, beti ondia muga fisikoak izan dituzten pertsonak, nere aita da nere osaba, eta nere aitak muga fisikoak izateaz aparte, muga psikikoak ere baditu. Eta orain erruberazko aulkian dago, eta nero sabari falta zaio beso erdi. Eskubiko beso erdia. Eta ara txikian nintzanean, nola beti izango da, ni baino indartsuagoa, oraindik gaur ere, tapa bat ezin unian ireki, berai, eskatzen nik. eta irekitzezun. Irekitzezun da, nik uste gizonak lehenengo urtetan flipatu inbertzula da. Umea hau ez da konturatzen, berak bi esku ditula da nik ez. Baina, esken ni berdintziten, nik banekin, erosaban ni baino indartsuago zela, orduan, jasta. Eta ama igualetzeon, o beste zerbaitetan zeon, da esan osabari irekitzeko. Eta jasta, da osabari asko jota lagundu diogu kremaiara igotzen, eta zapatiak lotzen, noiz behinka, ez beti. Orduan, trabak dia, baina horrekin bizitzen ikasten dute pertsona guztiek. Orduan, da gainera, inguruan baldin badituzu, ez dituzu ez dare mugatuak ikusten, ze bizitza normala iten ikusten dituzu. Egia, nire aitaren kasuan, nola muga psikikoak ere badituen, zerbait ezberdina da. Muga fisiko eta zugarritze ingo dugu gaur. Eta orduan, bueno, kirolean adibidez, paraolimpiarren jokoetan, ikusten dugu nola kirolari hoiek, emaitza okerragoak dituzten, beste kirolariak baino. Ordea musikan, ez da nabaritzen pertsona bat itxua den, ez da nabaritzen pertsona bati esku bat falta zaiola, edo ez da nabaritzen, bat ere. Eta Rabelek egin zuen pieza hau, lehenengo mundu gerran, Paul Wittgenstein abizena seguru, izen ez nago seguru. Bere lagun batek eskua galdu zuen, eta oso pianista hona zan, eta ez dakit errukiz edo ez dakit zergatik oso ondo, pieza bat egin zion. Eta beste konpositore askok ere egin dituzte Ezker Eskuarentzako piezak, baina, hau izan da ezagunena, eta guztia, justu entzuten ari ganena, Atxukarroren bertsioa da, Euskadiko Orkestarekin. Atxukarrok orain 80 urte ditu, eta oraindik jota foga, kontzertuak ematen. Nik handitan Atxukarro izan nahet. Energia horrekin iritsi nahet, eta pianoa jotzeko abilezia horrekin iritsi nahet, 80 urtetara. Horrelakoak askotan entzuten ditugu, ez? Musikak salbatzen, salbatu ez,
musikari esker jarraitzen dutela jota fuego. Bai, eske ez dakit pixkat droga ez? Bai. Baina, bueno, a ber, hola pixkat pentsatzen, zein izan daiteke muga fisikoa izan duen musikari ezagunena? Erresa. Esan? Beethoven. Evidentemente, bai, da. Gorra, dana esan berda, gortzen juntzan. Etzan gorra jaio. Gorra jaio izan balitz, beste kontu bat buruz egiko ginen hitz egiten, ez? Baina bai, gortzen juntzan, da bere pieza honenak gorra zeonian idatzi zituen. Nik uste hor jolasten dula imaginazioaren zatiak. Nere teoria da, ez dut inun irakurri, ez irakurri honen inguruan, baina hau da nere teoria. Bere pieza honenak entzun gabe idatzi malima zituen, imaginazioari esker izan zen nik uste. Eta bai, izugarri iruditzen zait, baina bueno, agian ez ditugu ezagutzen ez gaitasunak dituzten musikari asko, eta horraitik zerrendatxo bat ekarri dut. Oso ondo. Hola, gutxi batzuk. Vale, eta zeinekin hasiko gara. Pianista itxuak kategoria. Pianista itxuak kategoria. Pila badaude. Bai, hasi gaitezen. Epa. Georgia, the whole day through, just an old sweet song. Buah, ze temazo. Bai, pena maten du faderra jistia. Bai, pixkaro. I said, Georgia. Mr. Charles. Bai, Ray Charles. Egia da bertxio hontan pianoak ez daukala protagonismo gehienak, sokek baizik, biolinek eta, baina bueno, guztiok ezagutzen dugu abestia honik uste. Ray Charles abeslari eta pianista da, kompositore itxua izan zen, eta etzen itxu jaio. Baina 5 urterekin glaukoma baten ondorioz itxutzen hasi zen eta 7 urterekin ja guztiz itxua zen. Orduan, bueno, bere bizitza osoa. Ez 100%, baina bai, bere bizitza osoa itxu izan zen eta pianoa itxu izaten jotzen ikasi zuen. Eta eske egia zen, pianista itxuen kategoria eske oso... Ez dakit zergatik musikari itxu gehienak pianista dira. Kuriosamente, ez dakit pianoak agian gehiago errezten duen bidea, eta hori dana. Egia da, nire ikasleek behin edo behin ikusi nautela jotzen da, ez begiratzen. Ez, edo beste alde batera begiratzen, edo inkluso aldi berian hitz egiten hori bai dela, nire iritziz oso zaila. Eta, baina, nola lezu jo ikusi gabe? Eta jartzen dira Ray Charles, jartzen begira, holaxe, ez dezu behar, belarriak behar dituzu musika egiteko, ez dituzu begiak behar. Egia da instrumentu batzuk erresagoa direla, beste batzuk baino, kasu hontan, baina bai piano, ez dakit zergatik, bada horrelako baita ere eserita jo behar da, ez da berdinatzera, ez du horrek agaltzen, hori ere nik uste badela alderdi bat, baina bai, nola gehiago den, urrengoa jarri dezagun. Bale, ba? Beste piano jole bat? Watch this, y'all. Can prenda sta andando, prenda, Senti, mama, you understand that? No. Well, like, I don't understand how you can, because, like, I've been to, Paris, Beirut, I've been Iraq, Iran, Eurasia, I speak very, very fluent Spanish. Todo está bien chévere. You understand that? Bien chévere. Bien chévere. Is that right, mama? Yeah, because I got my shaking room on the other Everybody's got a thing, but some don't know how to handle it. Temazo, beste temazo bat. Stevie Wonder. Mr. Stevie Wonder. Ua, maialen goza bat. Enteratu naiz Beyoncé gustatzen zaizula. Bai. Ikusi duzu Beyoncék Stevie Wonderri egin zion omenaldiko... Vale, listo. Pasada bat. Esaten duzu dagona, nola hau, ilegorri hau... Ed Sheeran. Hori dagona, ez? Bai. Ni flipatzeitena da.
Osea, Beyoncé dago full glam. Bai, eta etxiraren, bai, galtza bakeroak eta kamiseta, kotoizko kamiseta. Osea, ez esaten nivel berdina on berdala, ez esaten nivel berdina on berdala, baina dutxatu zaite gutxienez. Ez zuten hitz egin. Ez. Agian WhatsAppen ez daukate harremanik. Baita esan berda, Beyoncéri esaten diozu pakeroetan jun berdala eta porkulo bialtzen ditu, Osea, dana esan berda. Osea, bera, dan erregina bezala, full glam jungo da. Baita ere, esatizut, itxu bati, oian eiteko, txandalian jute baldin mazera bezala, ez, zuka bestuta, jazta. Baina bai ikusita gara pasada bat. Bueno, Stevie Wonder bera ere, naiz eta itxua izan, berak ere sekulako alkandorak eta erabiltzen ditu. Baina nik uste hori dala ez dulako ikustu. Baina, bueno. Bai. Bueno, gomendioa entzulentzat, bilatu ez, zuen oiko bilatzailean, jarri Beyoncé, Sheeran, Stevie Wonder, eta ikusiko duzu. Eta flipatu garen. En fin, Stevie Wonder. Stevie Wonder itxu jaio zen edo gero itxutu zen? Stevie Wonder goizegi jaio zen, antza 6 aste lehenago. Eta inkubadoran pasa zituenez, hilabete da piku, ezin izan zituen retinak garatu. Eta horregatik, itxua da. Bai. Eta Stevie Wonder oso umetatik, Stevie Wonderrek nabaritu zuen bere belarria, claro, itxu asko hau daukate, belarri oso fina, ze hori da behaien ezakit kokatzailea, ez? Zentzumen bat galtzen zuzunean beste garatzen ditu. Hori da, eta entzumena bereziki garatzen dute, dago anekdota bat, antza eskolan arratoi bat sartu zen, eta, bueno, antza oiko zerbait zen, arratoiak gelan kolatzatu idana, da, claro, medanak, ez dakit zer, nundago arratoiak, eta irakasiak, isildu, Stevik entzun dezala, ean nundagoen. Osa, pentsa zelako belarri honetekan. Wow! Bai. Entzun dezala Stevik nun dagoen. Baina gero arratoia hori akabatzeko paletziuten Steviri emango, ez da pazta, bestela. Ez. Hor dago. Horren, egiten duzu, epela bota dituzue, eta orain nik horri izan dudalako, Ez pasatzen, joe. Baina, bueno, en fin, baina hori, piano jolea da, abeslaria da, komposatzaia, ekoizidea, eta bakizu zer gehiago? Bateria jolea. Hori, galdera badaukat. Bai, bota. Eta serioa, baterian, askotan platera jotzen direnean, eta badago bereziki plater bat asko erabiltzen dena, raida dena. Bai. Platerak azkenan mugimendu, ostilazio mugimendu badu, eta askotan mugimendu hori ere ez baduzu zaintzen, urrengo golpea jotzerakoan, soinu txarra ateratzen du, eta buruan bun egiten didana hori, da nola itxu batek hori kontrolatu dezake mugimenduaren. Nahi dut, bestela soinu zatar ateratzen duelako askotan. Bilatzen duzu soinu jakin bat. Entzuten aritzaren bateria bera da, Bai, eta horregatik izaten dut. Bai. Izugarria, bai, kongak ere jotzen ditu, perkusioa orokorrean, eta bateria bereziki. Bai, kongak eta horiek azkenean. Bai, nik ere... daude, baina bateriaren platerenak egiten dit. Eske magia. Osa, iristen da puntu bat, sobrenatural, magia. Osa, nik ere zakit nola egiten duen, baina ez dakit zer jaziko musikari oso potentek esan zuen Stevie Wonder izango da, Stevie Wonder gaztea zenean, izango da egongo diren bateria honenetakoa. Osa, antza, kriston makina da bateria jotzen da. Zoritxarrez ez daude bideo asko, Stevienak bateria jotzen, baina entzuten ditugun disko, batez ere, lehenengo diskoak, bai, esan behar goiztiarrak, baina ez hori, lehenengoak, bera gaztetxoa zenetakoak, bateria bera da. Eta super ondo da. Super ondo da. Bere musikaren kontzeptzioa da oso globala. Ez da, melodia egiten du. Pianoa jotzen du, pianoak erritmo eta harmonia eskatzen dizkizu. Bateria jotzen du. Segurazki, beak nahiko balu, basua joko luke. Nahiko balu, baina ez da jarri, orduan, da igual badaki jotzen, baina ez da ausartzen diskoetan jotzera. Baina, hori, belarri privilegiatua eta abilezia musikala privilegiatua. Mugagabea. Bai. Eta orduan, hori, nahi du nahi dezak Stevie Wonderrek. Pasada bat. Eta abesari eta piano jole asko daude. Serafin Zubiri ezagutzen dugu? Bai, noski. Serafin Zubiri, hemen, hori, Euskadi... Naparra. Bai, hori da, Naparra, bai, hemengo mailan, baina emakume bat sartu nahi nun, Diane Shure, eta flipatu ingo zuen bere ahotsakin, da
behitun behar izan nola esaten den tertziopeloa euskeraz belusezkoa. Belusezko ahotsa, flipaten guaz, super leuna. Rising from the heat, I feel desire burning in the street. Ooh, I'm missing you. You said you love me too. Ooh, honey, where are you? Under this sky blue, Louisiana Sunday afternoon. Hautz polita, Ze polita da, Baitu agudo batzuk, abesti aurra dijoala, joten da gora, da dantza emakumenek dauka belarri absolutoa, eta nahi duna afinatzen du, nahi duna. Eta super ongi da, oso teknika vokal garatua da, baina naturalki, osea hori, doai natural bat, eta hori, itxu asko bezala, belarri privilegiatua, pianista eta beslaria da, eta komposatzaia baita. Bai. Ez da hain ezaguna Diane Shure, baina enun aukera galdu nahi erakusteko. Bueno, gaurtik aurrera ezagunagoa, Maialen Tellabideri esker. You said you'd love me forever. Wish I was missing you. Agudoa. And we could be together. Louisiana Sunday afternoon. Saxo estilo Kenny G, esan verdad. Baina, bueno, esa bertxio... Horterismoaren... Bai, horterilla, baina, bueno, ez te importa... Eta horiek piano joleak. Bai, oin gitarristen terrenuan sartuko gea. Django Reinhardt ezagutzen duzue? Ba, ez, nik ez? Bai, izena, bai. Zarra da, osea, oso musikari zarra, bueno, zarra, hilda da. Esan etena da, oin dela 100 urte izan zen. Bai, oin dela 100 urtekoa. Bai, 1928an, etxeko istripu baten ondorioz, sute txiki bat ontzan etxian, eta eskua errezun, eta zoritxarrez, ezkerreko eskua errezun, gitarran mastilean dagoen eskua, eta bihatz hauek geratu zitzaizkion nola rapatuta bezala. Txikiena eta bere albokoa. Anular, meñike. Eta baita ere ikuste zaio nola hemen, argazkietan ikuste zaio hemen dauka marka, azala estututa bezala, eta orduan ezin ditu bi atzoiek mugitu beraz, garatu behar izan zuen teknika, gitarra bi atzekin bakarrik jotzeko. Gypsy jazz estilokoa da, Django Reinhardt, Belgikan jaiotakoa, baina Frantzian garatuzun bere arte gehiena, eta Estatu Batuetan ere. Eta Django Reinhardt izan zen, Estatu Batuarra etzen musikari influentzia, musikari garrantzitsuenetakoa. Gerora, etorkizunen batez ere gitarristetan, estilo bat markatu zuena. Eta bi atzekin nintzen. Zertako lau? Bi, jazta, ez ditut gehiago ber. Eta ikusten duzu jotzen da, flipantiena da, super garbi jotzen dula. Oso garbi. Osea, Nikola hablako garbi Paco de Lucía eta Django Reinhardt entzun ditu. Eta Paco de Luciak atzamar guztiak ditu. Baina, eta klaro, horrek uzten dio gauza batzuk egiten, Django Reinhardt, entzuten dezuten, tuku, bi atzekin egin du, Bihatzekin ez ditu gehiago behar. Eta, bueno, muga fisikoa ez da jaiotzezkoa, baina bai istripu baten ondoriozkoa, eta musikariek zerbait behar lormeitugu normalean dira ahoa eta eskuak, normalean. Eta hori ere bada ez, norbaitek horrelako zerbait jaiotzetik baldin badu, bizitza guztian horrela ikasi du, horrela karatu da txiki-txikitatik. Kasu honetan adaptazio fase bat dago. Eta onartu behar dezu, muga dituzula, eta ez dizula horrek geratu behar, ez? Eta aurrera jarretzen du behar dezula. Orduan, adaptazio maila, gainera adaptazioa, nivel dios. Claro, lortuzun teknika berri bat sortzea, eta gainera etorkizunean horrek garrantzia aukitzea. Eta orduan, claro, bere adaptazio izan zen perfektua. Eske hau da adaptazio baten helburua, ez? Orduan, bai, Django Reinhardt oso berezia. Ez da neri gehien gustatzen zaitena, Gypsy jazz estiloa, zaz dago roi hortan, ez? Edo bintzat lehenago bat zegoen.
ez da nire cup of tea, zaten dena, baina bueno, ez da, horreitik ez da okerragoa, noski ez. Eta entzuten ari garen biolinista da Stefan Grappelli. Oso jazzeko biolinista gutxi daude, ia danak frantsesak edo italianoak edo porai, eta hau da Stefan Grappelli. Oain dela ez asko hiltzan. Baina, klaro, hau kontuan euki dela 30 grabazioa, eta ja Stefan Grappelli ja biolina jotzen zen, osea, imaginatu zelako zarraz. Oh, yeah. Es que, vaya, que esatez nola ez esango, bueno, en fin. Guazen urrengoarekin orduan. Estiloz aldatuko dugu radikalmente gainera. Naiz eta gitarran jarraitzen dugun. Jeff Healey, Kanadako gitarrista bat. Bueno, egia da, konturatu naiz Stevie Wonder izan ezik, eta Diane Shure uste dut, beste guztiak, bueno, eta beste bat ere bizirik dago, oso gazte hil dira. Django Reinhardt ere oso gazte hiltzen, eta hau ere 2008an hiltzen 50 erekin. Jeff Healey, gitarrista itxua, eta abestiaren izena She the Light. Vale. Baina, bueno, claro, ezin dugu entzun itxua dela, eta ezin dugu entzun ere nola jotzen duen, baina jotzen du gitarra altzoan jarrita. Ara? Jotzen du horizontalki. Bai, más o menos, bai. Pedal estil eta entzekoa jotzen duen. Bai, hori da. Eta blues rock eta jazzeko gitarrista eta abeslaria izan da, batez ere blues rockean entzuten ari garen estilo hontan espezializatua. Eta ahots oso berezia dauka, eta jotzeko oso estilo berezia ere baduka, ez bakarkan teknikagatik, bizik eta egiten dituen gauzagatik. Eta oso ondo jotzen dut. Klaro, gitarra instrumentu txikiagoa da, beraz, zehatzago izan behar dezu batzen mugimenduarekin. Eta ez du ikusten. Orduan, klaro, berezik izalia da egiten duena, baina, klaro, jarri du modu baten, beretzat errasagoa dena dela, hori adaptatu egin da. Jarri du gitarra horizontalean, eta horrela sonatzen du. Eta hor, eskuak, kasi piano batera bezala jarriko dira, ez beti azpitik gora bezala gitarra normalean jartzen dira. Segurazki hemen kontrol gutxiago dauka vertikalean mugitu. Bueno, a ber, ezkerreko eskua gitarran mugitzen dute ezkerretik eskubira, goitik bera normalean. Da segurazki hor kontrol gutxiago dauka horrela baino, ez? Piano baten moduan baino. Baina, klaro, eskuek kontrazko mugimenduak egiten dituzte. Bata mugitzen da, baina besteak geldi dago. Hor gitarrak ere badauka bere koordinazio puntu zail hori. Eta berdin egiten du. Bai. Entzun, hau bera data. Nik ez bale maizet esaten, gitarrista bitxua dela, ezin dezu jakin. Eta ez zenukete jakingo ere, gitarra nola duen jarrita. Ez. Ezin ezkoa jakin. Osea, eske horretik esaten nuen hasieran, musikaren kasuan, muga fisikoak oso zaila dira, entzematen. Agian, oraino entzungo degunean, agian nabaritu daiteke, baina eske nik dakidalako. Baina agian zuek ez dezu ezagutzen, orduan zuek ez dezute zer nabarituko, baina orain entzungo duguna oso berezia da. Oso berezia. Ez dut uste horrelako beste zer dagonik. Horrelagoa besten hasten da, baina, zenbat biolin daude. Bakarra. Bai. Looper batekin dago.
eta geruza bakoitza grabatzen du, eta gero jotzen, gero entzuten jarraitzen dugu. Eta hementxe entzuten dezuta hotxa. Eski merezi du entzutea, isin duen muniz. We bit the fruits, it seemed a lie. I'll never know which way was right. Now side by side we face the night. And I love you. Someday we'll linger in the sun, abestia. Ezagutzen dezute? Erden? Gailin Lea. Ez dakit ondo hauskatu eten. Gailin, ez dakit. Gailin Lea. Emakume bada. Eta osteogenesis imperfektuarekin jaiotzen. Alegia. Kriston erruberazko aulkia darama, motorizatua eta hori guztia. Eta osteogenesiak esan nahi duena orokorrean da, ez dituela bere gorputzadarrak behar bezala garatu, alegia. Kasutan, bere kasuan, besoak oso motzak ditu eta gainera esango nuke bata okertua bezala eta hankak ez dauka hankarik adibidez. Edo dituenak oso laburrak dira, oinak ditu. Eta burua ere garezurra ez da gurea bezalakoa eta hori guztia, baina bera psikikoki eta psikologikoki, bere garuna guztiz garatuta dago. Eta biolina jotzen du eta abesten du, eta biolina jartzen du vertikalki. Txelo bat, beretzat txelo bat balitz bezala. Oinekin eusten du azpiko aldea ieseriz egiteko eta arkua jotzen du, bari kontrabaxua edo txeloa balitz bezala. Orduan, biolinari oso soinu berezia ateratzen dio, biolinaren posizioa oso desberdina delako eta arkuaren igurtzi hori ere desberdina delako, eta gero aparte, bere ahotsa ere oso partikularra da, bere estiloa oso partikularra da, mugitzen da folk estilo baten, batez ere Irlandako abestitan oinarrituta dagoena, pixkat sentsazio hori ematen du baita, ez? Eta ezagutzen dut Tiny Desk Concert hau edanak, irabazi zuen 2017an, ez nago juru segurtetan, baina irabazi zuen. Eta ikusi dezakezute zuzenean, hori nola jotzen duen, da one woman band, digamos, bera bakarrik, eta hori, bihotzera iristen zaitzun artista horietako bat, ez bakarrikan ikusten dezunagatik, eta egiten duenagatik, ze benetan ikusten dezu emakumeu, da esatezu, ostras, berak bai dituela mugak, ezin daiteke mugitu, ezin ditzazke gauza asko egin, baina bere irakasleek hasiera batean musikatik aldentzeko gomendio egin zioten, baina irakasle batek ikusizun bazukala doaia, eta ez, zuk segi aurkituko duzu modua egiteko. Eta jarraitu du, eta bere ogibidea orain musikaria da. Hala ere, zuzenbidea ikasitzun baita, eta pentsatzen dut agian hau bukatzen denean, ze gauza hauek ez dira betirako, badauka bere nahi du, hori, gaitasun fisiko, ondo esaten duten, muga fisikoak dituzten pertsonen aldeko borroka egiteko hori, pasio hori edo behar hori. Eta horregatik ikasitzun zuzen bidea. Orduan hori, gainera musikaria izan da, violinista izan da, abokatu baita. Eskerrak irakasle harri, eta batzutan horixe bakarrik behar izaten dugu. Pertsona batek zure gaitasunetan sinistea edo zuregan sinistea, eta horrekin aurrera. Bai, eske ez dauka besterik, eske hori da, irakasle gehienek hori, ez zaztu jo, ez dizu pena merezi, baina ez, irakasle batek hori, ezin dezu biolina horrela heldu, pianoa jotzeko ezin dezu, aurkituko dezu modua, aurkituko dezu zure instrumentua, eta holaxe izan zan. Eta orain entzuten ari garena, pasada bat, jazeko pianista bat, Michel Petrucciani, frantzesa, entzun dezagun. Bossa Nova estiloan, ez? Brasil estiloan. Looking Up deitzen da abesti hau. Petrucciani, Gailin Lea bezala, osteogenesis imperfektuarekin jaiotzen. Petruccianik neurtuko du neurtzen zuen, zehiltzen, baitare oso gazte, 40 urtera ez dakit iritsi zen. Metro erdi neurtzen zuen. Metro erdi.
eta pianista izan da. Eta pianoak bakarrik, metro eta erdi nortzen du. Osea, proportzio aldea oso jebia da. Eta ordea oso gaztetetik, nerabetik nabaritu zitzaion, eta umetatik ere, talentu berezia musikarako, beretzat zorionez, naiz eta beren borra eta lepoa ez diren nahikoa luzea eta hankak ere eta besoak ere, eskuak bai zituen tamaino normalekoak, esan dezagun. Eta orduan horri esker pianoa joa izan zuen. Orduan atzaketa, eskuak, neurri gainera ikustez daio manos de pianista, esaten dana ez, ostras, atzoiek oso landuta daude eta hori dana, eta eskuak eske ditu hori normalak, baina gainontzeko guztia oso laburra. Eta nola oso txikitatik hasitzen pianoa jotzen eta beste zerretzunin bere bizitzan esenzialmente, hori kriston talentu berezia eta nola ez diozu esango pertsona horri pianoa jotzen jarraitzeko, ez? Osea, berdin dio ez baldin bada tamaino normala. Claro, bateko entxatu dezake, baina pedaletara iritsi beharko eta pedaleak lurran daude esenzialmente. Batek asmatuko zuen katxarro bat eta berak pedalak ditu gorago. Eta listo. Eta beste dana entzuten dezuena. Jazta. Eta gondia zen pianista onenetakoak izan dira, batez ere frantzesak segurezki onena. Eta Bill Evansen influentzia handia ditu, ze klasikoare ikasi zuen, orduan, badauka hor klasiko eta jazen arteko fusio bat, eta musika brasileñoa gustatzen zaion asko, entzuten ari garena bezala. Eta kriston pianista gala, jazta. Osea, eske nik entzun, hori, leheno komentatu duguna, entzuten bakarrik, ezin dituzu mugoiek entzun. Eta nahi du nahiten du pianoarekin. Orduan, jazta, ez zaio bolta gehiago eman behar. Jo, begira, hasieran esan duzunean ze musikari etortzen zaigun burura, Beethoven bakarrik etorri zaigu, baino asko dira. Asko, bai, eta segurazki gehiago daudenik ez ditudanak ezagutzen, hori, Serafin Zubiri aipatu duguna lehenago, Rick Allen, bateria jolea, beso oso bat falta zaio. Osoa, sorbaldetetik moztuta dauka besoa, eta kontzertuak ematen jarraitzen du, eta bateria elektroniko batekin dijoa, eta ez dakit nola, pentsatzen hankekin batez ere. Hori zetera niko da, hankekin egingo ditu eskuekin egin funtzio batzuk. Segurazki bai, eta jotzen jarraitzen du, eta guztia, gainera hori dela gutxi albiste ikusi nune, atake bate jasantzun, usted, Florida, ez dakit nuno, Miami, porai, baina, pentsatzen dut ondo dagoela. Baina, norbaitek erasotu zuen? Bai, norbaitek erasotu zuen, eta bezakit ospitalean dagoen edo ez, baina, justu azaldu zitzaidan informazio bilatzen nengo mitartean, hori orain dela 3 egunetako albistea edo, da atakan Rick Allen, no seke. Baina, pentsatu nahi dut ondo dagoela, baina, Bai, begira, gaur prentsa ohar bat argitaratu du, esanez, elkarrekin eta maitasunez, aurrera egingo dutela. Begira, a tope. Elkartasuna eta maitasuna. Hori, Def Leppard, talde ingleseko bateria jolea. Eta agurtzeko, Jose Feliciano ez dautzen dezue? Bai. Feliz Navidad, prospero año. Abesti kutre hortaz aparte, baditu jazeko abestitxo batzuk, eta horrekin bukatu nahiko nuke. Daitare, Jose Feliciano gitarrista itxua. Affirmation. Guazen Affirmation entzutera. Osorik entzungo dugu, baina agur esan behar dizugu, Maidelen. Ze pena. Bueno, baina etorriko naiz berriro, ez? Gustora gontzara? Beti. Vale, perfecto. Bada espada, galetu egin behar. Bai. Ino hori pixka falta botatzen zaio batzutan, baina... Polita. Eskertuko du. Bai, pixka moñoa zada bera ere horren. Baina ez di baino gehiago. Urrengora arte, Maialena. Bai. Asteburu ona izan dezazula. Atetik sartzen uzten diazuen bitartian, nio perfecto. Vale. Perfecto. June, zuei ere agur, asteburu ona izan dezazuela. Berdin. Eta entzulei ere agur, astelenean hementxe egongo gara.
arratsaldeko 4etan, naiz irratian. Gozatu Jose Felicianorekin. Keep calm and bigarren kafea.